Kaixo artistak, beno hementxe gaude, aurtengo korrika azaltzeko prest, ze izango den, noiz izango den, da zenbat gauza egingo diren. Eta batez ere, gelan nola landu dezakegu. Kasu honetan, lehen hezkuntzako lehenengo mailetan, lehenengo eta bigarren mailan. Bai, ze material batzuk daudelako, ezta? Hezkuntzarako, lehenengo eta bigarren mailako, hirugarren eta laugarren mailarako, bosgarren eta seigarren mailan, DBH-en, beraz, bakoitzak aukeratzea behar duena. Horretarako goian dagoen esteka partekatuko dizuet, bai? Orduan, 22. korrika edizioa izango da. Amurrion hasiko da, eta Donostia arte joango da 2022ko martxoaren 31tik apirilaren 10. Eta azkenean zer da korrika? Korrika da euskararen alde egiten den bira bat. Non gauza batzuk gogoratzen diren, ezta? Eta oso polita eta atsegina egiten diren, ezta? Orduan, aurtengo leloan zein da? Hitzekin. Bai, hitzekin. Hitzen garrantzia. Eta hori azaltzeko hobe da, unitate didaktikoan sartzea, eta hor poliki komentatzea. Gogoratu ere zein den abestia, hori ere atxikituko dizudala, poliki. Beraz, 12 kontu daude, poliki azaltzen joango naiz. Lehen esan dudan moduan, korrika zer da? Korrika da, bai, Euskal Herrian zehar egiten den kontua, eta agian noizbait korrika gure herritik pasatu da, edo noizbait zeozer bizi izan dugu korrikaren inguruan. Eta ez badugu inoiz egin, aurten da urtea. Bai? Orduan, fitxa horretan, ego duzue, landu alduzue, korrika zer den, eta honen, etxean betetxeko. Bigarren kontua da, bai, kanta. Kanta honetan komentatzen da hitzaren garrantzia, eta landu daiteke, behin ikusita, galdera batzuk erantzun, eta kantak ere, ikusi aldira, euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Eta hortze komentatzen da hitzaren garrantzitsua, zaintzaren garrantzia, zenbat gauza bizi ditugun hitzekin, eta guzti. Honekin batera, hirugarrenean, ipuin bat proposatzen da, non korrika honetan agertzen den elementu batek garrantzia handia duen. Bola gorria, jolasteko erabiltzen dugun bola gorria, ezta? Bola batekin zenbat jolastu dezakegu. Baina bola horretan ere zeozer gehiago dago. Gutxi barru ikusiko duguna. Beraz, ipuina entzun aldugu, eta gero ipuina lantzeko galdera batzuk irakurri alditugu, bai? Eta erantzun alditugu. Ipuinan ilustrazioa ere landu daiteke, bai? Eta agian ja pista bat dago pilota gorriarekin, ezta? Zertarako erabiltzen den, eta agian hemen txagertzen den pertsona ezaguna egiten zaizu, ezta? Norbaiten entza daukalako. Bakarrik falta zaio bibotea, ezta? Bai? Eta hori, ipuinaren testua erabili daiteke, irakurtzeko, bai? Eta gero ere, bai, aurrezkuntzan egiten den dinamika bat aprobetxa daiteke. Gero, urrengoa da lekukoa. Korrikan lekuko bat erabiltzen da, ezta? Leku batetik bestera eramateko. Eta bere barruan meso bat dago. Beraz, prest gaude guk ere gure lekukoa egiteko, agian tutu batekin, katozko tutu batekin berrerabilita. Eta gero, hemengo deskargatutakoarekin, guk gure lekukoa sortatugu, eta agian mezu baten bat sartuko dugu, ezta? 5. da mezua, gu ere barruan, bai? Barne egoteko marrazki horren barruan jarri aldugu mezu sekretuarena eta zein den guretzako munduko gauzarik kutxunena eta divertigarriena, bai? Marrazkia deskargatzeko aukera daukagu. Gero zeago ibilbidea, zein izango den korrikaren ibilbidea, landu dezakegu, nondik nora ibango den, eta horretarako Euskal Herriko mapatzuri bat daukagu nahi badugu zeozer landu, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarroa, Lapurdi, Nafarroa eta Zuberoa, bai, herri eta hiri desberdinak, bai, hemen ibilaldiaren mapa daukagu, eta agian, hasi gara, ez da, Amurriotik, bai,
Eta azkenean Donostiraino, ez da, Donosti bukatzen da. Bueno, interesgarria, ez da? Gero gainera, orduak eta ere agertzen dira. Hurrengoan, pilota musikala, pilota horrekin guk ere jolas bat egin dezakegu, ez da? Ulkien jolas egiten dugu moduan, baina pilota batekin, jolas bat egin daiteke, eta horrela adibidez abestiaren erritmoarekin egingo dugu jolas. Zortzigarrenean, nortzuk izango dira aurtengo omenduak. Justo Pirritx eta Porrotx, ez da, eta Marimototx. Horregaitik agian pilota gorri horrek ere omenaldia emango du. Zebitu zenbat urte dara matxaten ja, 34 urte. Bai, gogoratu kanal bat daukatela YouTubeen, Pirritx, Porrotx eta Marimototx jaia. Bai, hori ere atxikituko dizuet. Bai, fitxa bat dago, non, guk beraiei ere omenaldi bat egin aldiegun. Hurrengo jardueran, korrikan lekukoaren barruan mesua sartzen dugun bezalaze, gure mezu sekretua ere sortu aldugu gure gelan egiteko. Eta orduan kutxa batean sartuko dugu eta gelako partaide desberdinei emango diegu mesua. Gero, hitzarekin ere, hitzekin dinot, leloarekin eta bestearekin egin daitekela koreografia bat, animatzen zaituztek egitera. Eta bukatzeko, iaia, petoa, korrika txikirako petoa egin dezakegu, ez da aurrekaldea, eta margotu, atzekaldea, guk margozteko, edo bestela peto ofiziala, erabiltzeko. Gela landu aldugu eta egitea. Eta azkenik korrika txikia, pankarta batzuk egitea, ezta? Txikitsua eta pankarta handia. Bai? Ados, eta orduan hau da lehenengo zikloan lehen hezkuntzan, baina aurre hezkuntzan ere badaude, antzekoa baina agian ezain garatuta, gero bigarren zikloan agian garatuago, gauza gehiago daude, bingo musikatua, koreografia, animatzen zaituztet ikustera. Hirugarren zikloan ere bai, gero eta gauza gehiago, ezta? Korrika kajut, adibidez, dituz interesgarri, kajut bat egin daiteke korrikakoa, bai? Eta bukatzeko, derrigorrezko bigarren hezkuntzan ere, gauza gehiago daude. Animatuko zarete egitera? Beno, informazioa ere atxikituko dizuet, beste bat arte.